Hombre, joder, zer moz? Erto! Dios, hau ez da eroniko, Ez, Barrura. ondo batzen dut eta. Bai, ez da. Bueno, bost baiez lehiak eta lehiak bat behar du. Barre batzu botatzeko, diru pixarra tirabazteko. Norra du prez? Ni? Nor? Osea, mundu guztia eta zu ere bai. Ze ba? Artista da. Bueno, plana dauko, irabazi biot dana, eta bota bio kriston juergia kuadrilla guztiak zuen kontura, osea. Gure kontura, ez zure kontura. Bueno, bai. Dirua lortzen badi ba, oso. Hori da. Fio, beretaz fio. Bai, lortuko du. Atzo bilaltzea pixa parrandan edo. Atzo, erainun daukat pixamonia, antiojo barik ez dut ondo ikusten, osea, pasaurik edo zer gauza. Bueno, venga, bol baiet. Venga, berato. Ikusten zago, ez pasatzen den. Venga, A ver. Bueno, oain arte, Agur. A ver, venga, galdetu aguro, venga. Lasai! Barkatu. Uste nahiko lan izango duala honekin nik aurre. Uste baiet. A ver, venga, galdera. Bol baiet zer lehiaketaren aurkezlea. Jura Diantzi. Oso ondo, aproba zen. Ne uste dut daukazula alegria hori horre. Bai, venga, a ver. Ez, alaitasun hori ja deseri esaten dena, ez? Bueno, bai. Orduan, bueno, nola duzu izena? Leire. Bueno, Julian. Oso ondo, urte askotarako. Hoizen, Bergaragua. Hori da. Hoizen, zertu sekretariua, ez da? Bai, Felix. Felix sekretariua. Nela da, sekretarixoa. Bai, hau da, joder. Hau da, Bergako jai batzordeko jefia. Hau parea, karakola eta barea. Nela una. Bueno, ikun ezago miren arte zer ditun duzu, venga. Felix, venga. Denbora, kantaren arabera, zer txakurrek isten du begi bat jolastu nahi badu. Pintxok. Seguro? Bai. Denbora! 7 segundu! Haupa, pintxo! Kantatu, a ber, bat, bita, hiru. Pintxo, gure txakurata. Pintxo, bere izena du. Txuri beltza da, ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Ondo, 1 euro! Toni Leire, lehenbiziko, bueno, Ja badaku ronda gotatzeko. Bueno, baina hasi besterik ez da egin, Hasi besterik ez da egin. Bueno, osala ikusten zaitu, ikusten zago, venga, beharrena, denbora. Hemen baino zenbat ordu gutxiago dira Londresen. Igo eta galdetu eta horri. Zenbat ordu gutxiago Londresen, bat. Bale, joder, 20 segundo besterik ez. Eta zure ustez Londresen ordua gutxiago? Bai. Bai, ordu bat gutxiago. Oso ondo. Bertze 2 euro. 20 segundotan ja 40 euro. Bueno, abeslaria zea, kantatzea da gustuko duzu? Bai. Bai, denbora, nora deitzen zaien Mexikoko kanta herrikoiei? Rantxerak. Rantxerak, bai? Bai. Denbora, 31 segundu. Oida. Ontzat emateko, ze bai, rantxerak dira, rantxera bat edo abestu barko duzu. Vale, venga. A ver. Y volver a tus brazos otra vez. Llegaré hasta donde estés, yo sé perder, quiero volver. ¡Viva México! Y Leire, bertze 2 euro. Bueno, venga, salsera. Venga, vas. Bueno, Felix, oain arte, Venga, segi, a ver. 31 segundo besteik ez, 31, eta 60 euro. Eta mundu guztian zera atzetik. No, pizka nerviosa ya, Ez zaizu nabaritzen. Zuze, beti zara olako bomba. Zu olako bomba. Oin, nerviosa nao, venga, segi, galdetu, a ver, Venga, denbora. Ze izen du modu berezi batean azten den idi japoniar preziatu batek. Isa, baina, Idila japoniarra. Idian ere errean ganadua, bai. A ver, iri japoniarra. Iri japoniarra. Lau patadun, Irisha de mu, iri es. Ciudad. Kobe. Denbora. Nola, Kobe Bryant. Kobe de mu. Bai, Kobea da, oso ondo.
Hori bertze, 20 euro, oso ondo. Nei gustatzen jatenak eixen etxian hasitxako Euskal Herriko irisa eta txala. Hoi da, Hemen Eusko hasitxa. Labela, ez atzerritarrak. Elegantiak! Hola, jarden bezala. Baitxa, venga, segi, a ver, venga, galderi, a Bai, ver. pozik, Biba, venga. Venga, presa zaude. Adi, entzun galderi, a ver. Bat, bi, ongi altzaude. Erto. Venga, nor da Eusko Jaurlaritzaren bozera mailea? Eusko Jaurlaritzaren bozera Galdatu mailea. hortik, venga. Erkoreka. Izena. Josu Erkoreka. Denbora! Minutu bat eta 33 segundo. Josu Erkoreka, ziur? Bai. Bai, hala da! Oso ondo! Tori, 20 euro gehiago. 100 euro! Momentuz, 100 euro! Minutu bat eta 33 segundo, eta nikan falta Vale, dia. venga. Guazen, poliki, Venga. janekara plazaldera, ja jarraitzen gaituzten. Venga, bazen. Aizu, Ondo pentsatzen gaitzu. eskerrak aje daukazula. Ai, Zu, daukat egoera izamona. normal batian nolako azea, ba, makumia. Justo pixaman daukat. Venga, a ver. Venga. Plaza honetan ez dago jende askorik uain arte. Ni Kristo. Baina oain zuratzetik zenbat jende datorren? Bai, niri laguntzera, gero, zela baskaldu bila dabe, honekin, kajiakin. Venga, Nork idatzi zuen Eseperako tranbia liburua? a ver, Venga, muitu, venga. Eseperako tranbia liburua, nork idatzi zuen? Izena eta Eseperako abizena. tranbia liburua, nork idatzi zuen? Zeinek esan dozu? Tennessee Williams. Tennessee Williams, Bai, denbora. Fidatzen naiz. 2 minutu eta 13 segundo. Williams jauna zure ustez. bai. Ja. Ez. Bai, arriesgau itxen naiz tota. Elorriaga, Unai Elorriaga izan duzen idazlea. Oh! Bueno, 20 euro bakarrik galdu etxo. Zuela dena galdu. Momentuz. Oinan da. Ez que nerviosa nao. Gorde honek diruak ja Torrenak, kajarako. guazen. Mira Felice, ja gordeko ditxu, Guazen. Bueno, Bai, nik indotau, nik jotzen dut. Zeune, Bai. aztertza, jostuna eta dena? Bai. Baina, ikus ezagun ja mundu ezagutzen Venga, duzen a ver, benetan. de moda. Denbora, zer moda sortzaile kaleratu zuten Dior etxetik adierazpen desegokiak egiteagatik? Ai! John Galliano! John Galliano! Denbora, nola da? John Galliano! Bai! Apa, John Galliano! Etorri gurekin! 1 euro. Gumaitxe dugu John Galliano. 2 eta 25. Venga. 2 eta 25. Venga, a ver, Julian, venga, Bueno, bazen, ibiliko erro pixkat ez? Na, bai. Ze, konzentrauta, a ber, nola iten duzu Kontzentrauta. konzentrau pixka bat, venga. Denbora, zenbat estatuko osatzen dituzte estatu batuak? Estatu batuak, zenbat estatu? 52. Ziur? Bai. 5 ziuro? Bai. Bai? Bai, bat bita iru, bai. Denbora, bale? 2 eta 53. Denbora pilia daukat ondio. Bai! Baina asmatu duzu ala ez? 52 estatu. Ba. Askotan izan dozea bertan? Isekula. Nabai da, ez 50 direlako! 50, ez 52! A ver, bueno, vale, venga, Eta feliz. Mexiko ez dago estatu batuak, Ai, qué pena. Aztertu, sekretario eta dena orain? Bai. Sekretario eta... Kajia. Bueno. Bueno, ondo zoaz, eta baina demora asko falta da. Erdia, baino pixka gehiago agontoz. Venga. Vale? Venga. Mundu entzun galeria, Denbora, mundu. zein kiroletan ibiltzen da Maiderunda Euskalduna? Maide Runda, hori, zea, ni bakit, lucha ero, ez, boxeo, ez. Maide Runda, borrokalarixan, lucha libre. Bai? Bai. Denbora, 3 minutu eta 10 segundu. Borrokalaria da, bai. Bai. Baina borrokak asko daude. Gaina, borroka da. Orduan, gero urrengokoak ez dut beste importantzia. Eta gaina Maide Runda, hemen bizi da, gure ondoan Aramaitxon, etortzen da ona gaztaia Konbentzitu nauzula. Bai, borroka librea. Oso ondo. Aupa Maide Runda! Eta bere gazta. Eta bere gazta! Hoi da. Venga, Guapan. bertxego euro, oso ondo. 1 euro, oso ondo. Bai pozik, Yes.
Galdetu. Ni, nola da dantzari, egin berriz, Venga, gehiago. Eta guain... Eunda berrogeta mar, ez, berrogeta mar ez, karo, pariak, oza, 60. 3 minutu eta 10 segundo agortuta. Txupau. Beraz, geografian asko bidatu duzu. Bai, denbora, a ber, zein da Boliviako hiriburua? Boliviako hiriburua, a ber, Muitu. Boliviako hiriburua, Bolivia! Bolivia! Agian dago trampa, Agian badago trampa. La Paz, Bolivia, La Paz, astuta. Seguro? Ikastegian, Agian badago Bolivia, La trampa. Paz, Brasil, Brasilia, Honduras, no sé buruz, dana gotxe bera. Seguro, La Paz, La Paz. Seguro, La Paz. Bai. Denbora? 3 eta 32. Hombre, hola ikasten genduan eskolan, baietz Hiru eta bai, hamabi. antzi, baietz, Jesús. Venga. Boliviako hiriburua. Bai, oso kontentza daude, esan dizut, agian trampa bat badago. Gobernoren egoitza La Pazen dago. Baina nik adotu dizut hiriburua. Bueno, ez da sueño gehi euro, kendu? Eske, kuadrilla guztian dako dirua ver. da. Brasil, Brasilia, Bolivia, La Paz. Sucre, hiriburua. Gobernuaren egoitza bai dagoela La Pazen, baina hiriburua Sucre da. Ez hori- Beraz, sekretario, 1 euro. Zidazu hori, eño. Beraz, eta presidentean orden bai, Evo Morales eta... Propinatxo bat, oraitxo merezi dugu ba, propinatxo bat. Oainikan daukazu, oainikan... Voluntaria, beste espainontzi. 3 minutu eta 22 segundo agortuta, oainikan bauzu minutu eta piko. Ke disgusto. Lasai. Bueno, ikut ezagun, zu aspertutzea askotan? Ez, sekuta. Ez, zein musika taldeka besten zuen No Woman No Cry. Bob Marley. Eta, No Woman No Cry, Bob Marley. a ver, The Wailers, The Wailers. denbora! No woman no cry, pam param pam pam pam. No woman no cry. Bai, ondo! Bob Marley eta The Ways, oso ondo! Ebetxe, bertze 1 euro. Sekretario! Apa feliz. 3 minutu eta 49 segundo. Dirua. Venga, Beste venga, bat, venga, venga. eurra, beste bat, bazen, Venga, poliki. Bueno, denbora, nola deitzen zen Son Gokuren maisua? Son Gokurena. Bai, maisua. Ninja, zera, dordoka bat, Son Gokuren maisua. Deitxu leike telefonoz. Ez. Hau ez dakar oso beraden. Dordoka. Bai, eta izena? Maisua, maisua. Izena, dordokaren izena? A ber, bat zan, Krillin, bestia zan, ZZ bola horrek, bestia zan, ai, bai. Lauta borraita A ber, Son Gokun maisua, dordokia sakana. Venga, azkar. Azkar. Ez daki, senyor. Venga. Dordoka maisua. Badu izen bat. DJ. Denbora, dordoka bai, baina dordoka horrek badu bere izena. Bai. Nola du izena? BJ. BJ, Bai. behondiola. BJ. Bai. Dordoka da, Etxoina, ber. Iratxo Iratxo dordoka. Bien, Bai, venga. baina nik esan dut ez du. Beraz, 1 euro galduta. Oh! Baina nik esan da dordoka, orduan behintzat 10. Iratxo, 10. Sekretario, Jo, 10 1 euro. 1 euro. Oso ondo. Baina Trago bat ordaintxoka dina baduzu bintzat. Baina, vale. Baina ala ere, 160 irabazteko aukera baduzu. Vale, venga. Doble o nada. Hoi da. Venga, vale. Abai? Venga. Baina, Venga. oin esan biotero gero inneike gaizki erantzuten bote ez esan. Proba da, ez da erantzutea, da proba bat egin. Denbora batean zeu zer egin. Bueno, venga, vale, denbora bat eixo Vale, zengot. Venga, vale, Borbaiet, venga, va. bai, Borbaiet, alio. Lehenbizi gauza, sorte hon. Bai. Sorte, txalo bero bat, Txalo bat. Hausar, jokatu du, 160 euro jokoan. Eta berriz ere errango dizut. Proba hau, zuk imaruzela bakarrik, Ordon. Denbora badao? Zeo, zela. Eman denbora, azaltzeko proba. Barkatu. Venga, barkatu, Julian. Bueno, barkatu, ikusita, moztu batzuk, barkatu. jendeak konbokatzeko ahalmena edo, abilezia edo, gaitasuna bauzula, Bai, horrekin lotuta proba bat. bai. Pasatuko dizut. Vale, venga. Vale? Ordon, adi, isiltasun pixka bat, ze oso garrantzitsua da, Bueno, zer behar duzu? Giza kate bat egin behar duzu. 50 pertsona lortu beharko dituzu, eta bata besteari eskua emanda daudela, onatekarri eta 5 minututan. 2 urteko, ez dakizen batu me jartzen ditut danak hola. Ez.
umeak ezin dira, baizik eta helduak. Vale, venga, va. 50 heldu, gizakate bat, zeratekarri. Denbora hasiko da, 3, 2, 1, ekin! Nik egin biadot, zuek geldik, bestela pruebia gaizki urten gara. 50 lagun, 50. Hemen, Irene hemen, bat. Bega, jarri, 50, Mari Carmen, 3. Leire, behar duzu jende gehiago, Gegi, jendia bilatzen. 2, 6. Jarri denan, jarri denak hilaran. Jarri hilaran. 11, 12, 13, 14, 15, Leire, jarri jende gehiago. Venga, txetxo hemen. Zuzen, aruz. 15, 16, 17. A ver, barkatu. Ogei. Ai, falta da. Falta da. Umiak ezin dira, umiak ez. Vale, a ver. Abestuko berriz, kontatuko berriz, lasai. A ver, entzun. Emon bihozte 180 euro kuadrilian dako bazkaltzeko. Joango zate arkupetara. Ta jarrian filan, mesedez. Barkatu, 180... Emon bihozte premitxo bat, 180 euro. Arkupetara jungo zate eta hau nire kontu nipa gaukotzu dana. Venga, guazen, etorri, venga! Ya estoy. Venga, zema pertsona dara ja. Venga, zenbatu, azkar. Korrika, denbora galtzen nahi zela. Venga. Azkar. Baina zenbatu ondo, Zenbatu ondo. Bai. Tamalo. Berrogei. Eta la va, sobra! Ez, zenbatu. Denbora. Torreki. A ver. Torri dela, jarri ben. Guazen barrura, torri barrura. A ver, jendia, torri denak. Jarri ben. Sartu denak, sartu. Oine jata llegau ya, 120 euro donera ni pagatzeko. Lasai, a ver. Secretario, torri naz. Bueno, a ver, jendia. Bueno, a ver, Leire. Sobra! A ver, 5 minutotan 50 lagun lortu bartzen itxun. Bai. Gizakate hau osatzeko. Bai. Eta zu uste duzu lortu duzuela, ez da? Bai. Denbora barruan eta 50 pertsona. Geixau gainera. Bai, baina denbora barruan. Uste baiet. Uste duzu baiet. Bai, bueno. Esango dizut, 50 lagun baino gehiago lortu dituzula, oso ondo, eta dena... Bai. Lagun bakoitza. Denbora barruan, ondo! 3 segundu. 3 minuto eta 48 segundu. Beraz, oso ondo. Tori, 1, 2, 3, eta 4. Guztira, 160 euro. Secretario. Bueno, Leire. Oine, quieto, karri hau. Bai. Hau, benetan hortzeko, gainditu barko uzu azken proba bat. Zela, benetan. Txoin. Abesti bat. Abesti bat. A ver, guztiok kantatzeko abesti bat. Betxu, 180. Bai. Kantaukot, baina mote mostazu 20 euro. 200. Ez. Amaiera uni. Mira, quieto, 20 euro ez. Baina bi muso bai. Vale. Venga, abestu, a ver. Baina guztiok kantatzeko moduko bat. Una piedra en el camino me enseñó que mi destino era rodar y rodar. Ganar y ganar. Rodar y rodar. También me dijo un arriero que no hay que llegar primero, pero hay que saber llegar.
bukatzeko guztio batera esan behar dio, 5 baietz, bale? 1, 2 eta 3. 5 baietz! 190, oso ondo!